potentzia elektronikako sistemen bihurketa eta kontrola ikerketa ildoa. Ildo honen ikerketa lana potentzia handiko energia elektrikoko bihurtze eta kontrol eraginkorreko teknologien garapenean oinarritzen da, sektore elektriko, garraio eta energia berriztagarrietan aplikatzeko. Potentzia handiko bihurgailuetan aipagarria da tentsio ertaineko bihurgailuen diseinu optimorako disiplina anitzeko metodologia. Metodologia hori balidatzeko, irteeran 3.3 kilovolt eta 8 megavolt amperio duen NPC bihurgailu baten potentzia nukleoaren adar bat diseinatu da, IGZT-etan oinarritua. Sarera konektatutako energia berriztagarriak sortzeko instalazioetarako kontrol teknika ezberdinak ikertu dira. Iman iraunkorreko makina sinkronoetarako zuzeneko kontroleko eta kontrol vektorialeko estrategien konparaziozko azterketa bat eginda. Ikerketa taldea elkarlanean ari da honako hauekin: Losaneko EPFL, Grenobleko GBL, Alborgeko IT eta Agengo ISEA, Kataluniako Unibertsitate Politeknikoa eta Mondragon Unibertsitatea.